behin eta berriz baloratu dugu positiboki ikuspegi konzeptual batetik oin urtebete Europar Batasunean hartu ziren neurriak barne reskateak sustatzeko. Hau da, bankoen krisiak barne reskateren bitartez eta ez reskate publikoaren bitartez konpondu ahal izateko. Hau da, batez be, banko horretan inversoriak diren erantzunkizunaren bitartez. Baina hori ez da nahikoa bankugintza edo bankuen krisiari aurre egiteko, oro har mendebaldiak duen krisi finanzieroari aurre egiteko. Beste baldintza da, beste funtsezko neurri batzuk hartu behar dire. Bata da, batez be, igual importantena eta politikoki zaiena izan daitekena da, inbertsio bankugintza eta bankugintza komerzialaren arteko banaketa argia. Ez orain arte bezala, nola baiteko informazioaren aldetiko banaketa eta bar. Banaketa osoa izan behar da ziurtatzeko banko komerzialaren txat pentsatuta dauden laguntzak, rekurso publikoak eta bar, banko komerzialera bideratzen direla eta ez banka espekulatibora. Eta beste neurria oso importantea, diru politikarekin lotuta, ziurtatzeko diru politika erabiltzen dela benetan oreka makroekonomikoak behar diren oreka makroekonomikoak mantentzeko diru politikaren esparruan eta baitare ekonomia suspertzeko, baina inolaz ere bankuei laguntzak emateko.